Ni atleta naiz, Ioni Parregiren ama, eta nik eskatzen zuen danoi, danok eurreatzeko Donostire, xandatxin, danon arte, manifestazioi ikaragarri xe, preso eskubide guztik danak aldarrikatu eta lortzeko presuk etxeak arti albaieta harinen. Urtzalkortan az, zareko kiri, eta bueno, urrexan amabostin, zapatun, engo da manifi Donostin, preso larriki gaxoik da zen presuk etxeratzeko. Azpimarratu, manifestazio honetauken garrantzisi ez, presun giza eskubidik, giza eskubide desberdinak momenturo di urratuk, baina larriki gaxoitasunak badauke urgentzisi asko garrantzi bat. Eta danon artin, batu eta injarrainaz, lortu berdu eurak ekarti eta Donostire etortea deitzetzuet horretxeatxe. Ibon, Abetxuko, Iagoba, Iñaki, Aitzol, Ibon, Gorka, Txus, Gari, eta Abetxuko, larriki preso da zen, 10 presuk, etxea ekarri berdauzelako. Danok, Donostire juteko premini dakau, geixen bizantxua gontxe, danok berta. Urrixan 15, Donostin arratzaldeko bostetan, bulebarritek hasitxe manifestazioi. Salatzen dut. Salatzen dut.